Amanda nire ama, Bolivian hil zuten, nita zaurdun zegoela. Manez nire aita, desagertaraz egin zuten Nikaraguan. Ai, Nikaragua, Nikaraguita, la flor más linda de mi querer. 1988 urtea da. Ainhoa dut izena, eta 21 urte betetzear nago. Garaia aldu da, egia jakiteko. Baita mendeku hartzeko ere. That's what the sun is.